Bai, Asier, bigarren galdera. Bai. Euskal Herrian kooperatibismoa izan dugu, ez? Ekonomian aritzeko modu bat, ez? Modu berrizailea izan zen bere garaian. Ez da falta gizartean eta adibidez lehen sektorean ekonomian aritzeko beste modu bat gizarteko pertsonekin lotzeko lehen sektorea Euskal Herrikoa, Euskal Herriko lehen kontsumidorearekin, ez? Dudarik gabe, azkenean gobernantza modu berrietaz hitz egiten dugunean justu hortaz hitz egiten. Gaur egun problemak dira oso konplexuak, erakundeetatik bakarrik ezin dira konpondu, eta ondorioz gizartearekin kontatu beharra dago. Eta gobernantza eredu berriak hori diot, eta nik uste hori dela aplikatu beharrekoa, eta hemen bere garaian baita ere kooperatiben fenomenoa kontutan hartuta martxan jarri izan. Azken batean problemari erantzun behar dio, problema horrekin zerikusi daukan den guztiek. Eta hor daude erakundeak, dago gizartea antolatua, daude gizabanakoak, daude eragileak, daude danak. Eta azken batean problemak oso konplexua dira eta ezinbestekoa da, modu kooperatibo batetan arazo horiei erantzutea. Eta nik uste lehen sektoreari begira honek eta oraindik garrantzi gehiago hartzen duela. Ezinezkoa da lehen sektoreari begirako politikak abian jartzea, lehen sektorearekin kontatu gabe. Eta lehen sektorearekin kontatu behar da, beharrak ondo identifikatu, eta gero politikak aurrera eramaterako orduan, lehen sektorearen eskutik aurrera eraman. Dudarik gabe kontatu behar dela lehen sektorearekin. Eskerrik asko, Asier. Oso.